eseri eskuak poltsikotik atera eta mingaina askatu du Jose Luis Azkuek. Urteetan Luis Mario norekin pianoa jotzen ibilitakoak, behatzak nola, partituretatik libre, galdera erantzunen pentagraman pieza ederrak utzi dizkigu. Behin torri zen Luis Mariano, bueno, Luis Mariano atortzen zen askotan Irunea. Eta bakizu, gizona hundi bat atzen denin, beti ematen zu, sozietate batzea, jatea, eta orduan, soinuare pixka jotzen nun, eta orduan izatu nuen Luis Mariano, eta pixka laundun joan pidean, erikin sozietate. Eta be oso jatarra zen, porque gaur, zuk artista hundi bat ematen zu sozietate batea, eta ez atxu kantatuko soinu batekin, eh? Bera, berdu, este altavoza mikrofono eta ta gero torrezen Irunea 1945 hor torrezen Zine Avenida ta entrada denak sartu zien saldu zien jarri zuten altavoza kalean ta tokirik etzen entradik etzen ta ni nola asko joten izan zinea izautzen un akomodo daia ta santzik sartu emendikan ta gorden izan zea batin ze baten atzin este kortina baten atzin zazpiteleak eta asigabe zortziera orden gutxi hondik asigabe zortzitan asigabe, ahi ba erbende, Jose Luis Azkue eta eza presente, Jose Luis Azkue eta eza presente, joan izatara gora eta zantziten pianista gaso gelitzu zela zen orkesta de Radio Monte Carlo eta pianista gaso zela eta joan beru, joan nola joko duen zaiatu gabe, no te ocupes ta. Jarri ziten pontxo bat mezika, no sombrero bat, jefiak pixka deak utzin, ben, abuela joten da, abuela joten da, abuela joten, eta joan izan, aten izan beste zortzi amar musikokin zera. Ez dena jun. Tero, lozo, atu, papera, buelta bat, no, eroitzen dia papera, nervioso, darrun. Daizki, da, hola izautu nunga marion. Parisen seguro izango zila, ni minio pianista, obiak eta minio, oso jatorra zen eta laguna bere laguna zat. Eta nola hemen behin atenion, zeatiko ez de, apuretik, pues. Marianorekin izan zuen harremanaz gain, gogoratzeko moduko beste zenbait erantzun ere utzi zizkigun piano jole gipuzkoarrak. Gauz polita da harmoniak, osea melodia bat polita izan diteke, minio, da melodia bat da lore bat bezala, oso polita da. Minio, lori horrei jatzen bai zu ontzi polit bat eta zera da, lori hoi politiago da, pues harmonia hoi du, eh? Azuk, melodia lebizi eta harmoniak izan du aberaztu iten duzera. Ni lanin hasin izanin, pues ikusten un, egun batean iparraldean lalit jota irabazten nula, hemen hilabete batean nire gehi irabazten nula. Eta hola hasin izan profesionalen zen. Eta gauza ni jaketeko momentuan kotxin matrikula ez dakit nola, guria, ez dakit, momentu ez dakoatzen. Etxeko telefonia justo. En cambio, abesti bat, guan dela hogei, oita amar urte, ez dutela jo, eta hasi eratzuk ematen azu, eta rau, nijotzen dut. Eta nire taberra nuen norbei tortzen zen, eta eskatzen zen musika bat. Amar urte ez dut ikusi, oi. Amar urte gero torri da taberna. Eta aletu, nijotzen dut bere abestia. Jo, nola guatzen jaz, hortako zuztagit, ez zinta esplikatu behin, eh? Izan dunaz, berroita amar urte itxetik ankanpoa, eta guan asko maitatzen dutenen txokuan itxian inguruan, eta Euskadien gelditzea.